Horreaga, zer leku ederra. Bai, oso dotorea da. Eta lasaia? Oso lasaia. Lastima. Zergatik? Hemen ez dago inor. Eta? Nola egingo dugu elkarrizketa? Tira, etorriko da norbait. Ez dakipa. Ara, Pello, begira hor. Zer? Mendizale bat? Egon, hori ez da mendizalea. Nola? Hori perretxiko bila dabil. Egia da? Aizu! Kaixo, etorri mesedez. Zu, bai, zu. Etorri, etorri. Olaia, prestatu kamera. Lortu dugu elkarrizketa. Bai, saskia beteta egongo da. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Perretxiko bila. Bai, dezente bildu ditut. Erakutsiko dizkidazu? Bai horixe. Begira, tripakiak, ziza horiak, Onak. Eta onjoak? bakarra topatu dut. Ea? Hauxe. Zoragarria. Aizu, grabatuko dugu? Bai, arazorik gabe. Zure izena? Elena. Primeran, Elena, Pello, prest? Bai. Bai? Ea ba. 3, 2, 1...